Kaixo lagunok, zer moduz? Gu oso ondo gaude eta gure irrati saioa hasteko gure izenak esango dizkizuegu. Jon, Magi, Iraide, Eider eta Itoitz gara. Eta gu tximeleta magikoak gara. Eta orain bi asmakizun esango ditugu. Aurrera asmakizunak. Lau asteko bixarrez zu lortzearen abentura. Oraindik ez dakizu baina orduan konkistatu zintudan. Bera nire hitz jarioa luzatu nuen goizaldera. Eta romantizmo Lagun bakarrak ordubete behar badu zulo bat egiteko eta bi lagunek bi ordu behar badituzte bi zulo egiteko, zenbat denbora beharko du lagun bakarrak zulo erdia egiteko? Berriro errepikatuko dut. Lagun bakarrak ordubete behar badu zulo bat egiteko eta bi lagunek bi ordu behar badituzte bi zulo egiteko, zenbat denbora beharko du lagun bakarrak zulo erdia egiteko? Bi ama eta bi alaba. Ondo zenbatzen baduzu ez dira lau, hiru baizik. Nor dira? Berriro errepikatuko dut. Bi ama eta bi alaba. Ondo zenbatzen baduzu ez dira lau, hiru baizik. Nor dira? 15 urte nituen ta beste hainbat interes. Orain 16rekin zutaz ezin dut ahaztu berez. Nire poltsikoak ere ez, alberri saiatzea garestia da. Asmatu aldituzue asmakizunak erresak izan aldira. Asmakizunetik jarraituz asmatzen duzue zenetik jarraituko ditugu lasai. Esango dizuegu ipuin bat dugu zuentzat. Aurrera ipuina! Fernando ferian. Joan zen Fernando feriara bi asto saltzera, eta etorri zitzaion erosle bat, adostu zuten 6 preziotan. Salduko zizkion baina abisua eman zion Fernando. Asto hauek ordea fallo bat daukate. Zein fallo daukate galdetu zion eroslea? Elkar ikusi ezina daukate. Bueno, ez dio ardurarik horrek. Elkar ezin badute ikus, ez badute batak bestea gustuko mananduta edukiko ditut eta kitxo. Eraman zituen erosleak bi astoak, baina hurrengo feria egunean berz etorri zitzaion Fernandori haserre berka. Fernando asto itxoak saldu dizkidatu. Bai, esan nizun nik ikusi ezina zeukatela. Otoita otoi, zeru eskearren, ezagutzen ez dudan horretan, fidatzen naiz gehien. Gustatu al zaizue Fernando ferian? Guri asko gustatu zaigu. Eta ipuin hau aukeratzea asko kostatu zaigu. Egun haua alaitzeko bi txiste kontatuko dizkizuegu. Gure txisteak Jaimito ikastolan eta pijama izena dute. Venga, txisteak! Zeruri baleko lurra du jabego, bizitza enplegu zergatik
batek amari esan zion, zergatik sartzen duzu pijama almohadaren azpian? Ez zimurtzeko. Eta zergatik ez duzu amona sartzen? Katzoruan zerua zapai, haizea gidari, egoa jarri nahi nizkiete, irea metxeri. Jaimito ikastolan. Maisua Jaimitori galdetu dio. Jaimito, zenbat dira 2 gehi 2? Auskalo ez badizkidatu datu gehiago ematen. Bizitza enplegu, zergatia landu, zer gera gu. Begira idei bat eman dizuegu. Amona zimurtzen bazaizue, almohadan barruan sartu. Kenduko zaizuzkiota zimurrak. Orain 3 esaera kontatuko dizuegu. Erne da denok. Nola egan egin, hiltzeko zain bizi, irauteko bizi, geraren bizi, bizitzeko bizi, bixi, alai bizi, ta bizitzen utzi. Munduan 3 gauza saltzen dira. Alferrik pobrearen arrazoia, mendiko egurrigarra eta alferraren indarra. Non gogoa, han zangoa. Gure katuak buztana luze, besteek hala dutela uste. Ezagutzen aldituzue esaera hauek, orain aho korapilo batzuk esango dizkizuegu. Ea gero zuek esaten dituzuen mingaina trabatu gabe. Aurrera! Agurrak agur, beraien menpe, distantziek soilik naukate, zugandik gertuago eraman naute. Muixu goizioak, maixu gaixoak. Eraman naute. Entzun erantzun, barnean kanpoan itzako jartzun. Berriro biak. Muixu goxoak, maixu gaixoak. Entzun erantzun, barnean kanpoan itzako jartzun. Iresten bai duen, hiru hitz agertu ditut hiru bai, baina zu sentitzen zaitu gertuen, badakigu norban hartu gaituen. Lortu alduzea korapiloak esatea mingaina trabatu gabe? Bueno, gure irrati saioarekin jarraitzeko 2 olerki kontatuko dizkitzuegu. Aurrera! Ezin dut maite, agurrak agur, beraien menpe, distantziek soilik naukate, zugandik gertuago. Kamamila, mantzamila, mendian gabiltza, bila eta bila. Ara hemen zerbait biribila, zerrote da, behi baten kakapila.
Hitzaren giltza, oa ireki eta elkarrekin mintza. Zuen argiak enau, zugana baino eramate. Erten eta erten eztenaren artean, etetekorik ez da ete. Ja gure irrati saioa bukatu denez, 3. mailan berriro itzuliko gara.